zen eremu digitala hobetu babestu behar dela uste dugu. Lehenengo eta behin, enpresaren sarean ze gailu kontatuta dauden ikustarazi behar dugu eta sarean zer gertatzen den jakin behar dugu. Hausnarketa horren ondorioz dagokien kontrol politikak martxan jartzeko. Tailerraren eremu fisikoan edo nor sartzen uzten ez badugu, ba gure sarean ere kontrol berbera izan behar dugu. Ezin dugu onartu edonork gure sarean sartzea eta baimenik ez duen errekurtsoei ailegatzea.